Desorion agurren tarte badakizu ba, ospe handia daukola, Bizkai Irratian, eta hor lagun askok deitzen dagoen esaten deu, pentsatu daigun, Feliren soriona dire. Hori zer? Bueno, soriona dire. Hori ez dau ondo esanta, dau ba, ondo esanta? Hori azken baten sartu dan moda bat da, baina neure gusturako ez dago zuzen edo ez dago erderaren kalkoaren usaina dauka gehiago, ez da. Izen modu diferentea tagoz esateko cumpleaños, aniversario edo danadalako hori, ez da. Bat da oso euskelduna dan modu bata urte eguna esate baterako. Mm-hmm. Edo urte betea. Edo urteak nahi badozu, ez da. Niri asko gustatzen jat hori urte eguna, ez da. Urte eguna, bai. Urte eguna, polita eta urte betea be bai, ez da. Urte betetzea be zan daikezu. Bai hori, zorionak hori, apur bat, erdal zundatxua dari horri. Bai, ez da.